Sexu jazarpenak barne hartzen ditu pertsona baten duintasuna urratzeko asmoz, larderiazko edo iraingarrizko giro batean adierazitako sexu izaerako hitzezko ekintza edo ekintza fisiko guztiak, non emakumeak dira biktima nagusiak eta jazarleak, gehienak gizonak. Sexuan oinarritutako jazarpen lan giroan ematen da. Sexu arrazoia izanik, portaera pertsona batengan bideratzen direnean, honen osotasunaren aurka egiteko edo lan ingurune bortitza sortuz. Oraingoan ere, emakumeak dira biktima nagusiak. Bai jokabide bat, bai bestea, bai haurdunarekin, amatasunarekin, aitatasunarekin edo familiako beste zaintza batzuen gaineko erantzukizunak lortutako beste edozein tratu kaltegarri, diskriminatzailetzat jotzen dira eta legez espresuki debekatuta daude. Ukituak nahi ez diren hurbilketa fisikoak edo kontaktu fisiko desegokiak izaten badituzu. Begirada izunekin, sexu konotazio duten keinuekin, keinuak edo txistuak esaterako topo egiten baduzu. Sexu eduki esplizituak edo iradokatzeak duten mezuak, mezu elektronikoak edo sare sozialetan bidezko komunikazioa jasotzen badituzu. Lan ingurunean, iruzkin, iradokizun edo txiste sexualak zure baimenik gabe jasotzen badituzu. Sexu mesedeak eskatzen bazaizkizu, batzuetan lan aukerak lortzeko baldintza gisa. Emakumeen presentziari buruzko mespretxuzko iruzkinak edo zure lanbide gaitasunari buruzko zalantzak entzuten badituzu, zure generoan soilik oinarrituta.